etortzen zian hitu familiak nomada zianak, etxetako tresneriak eta konpontzen. Orduan Donostian hasi ginean, hasi zian, 1884an, inauteritako konpartxa bat bezala, hauek oroituz eta hauenko broma batzuk itez. Haien kantak eta dantzak imitatzen dabiltza bai donostiarrak 1884tik, Union Artesanaren lehen konpartxa Sarriegiren doinuak abesten atera zenetik. Ondia urte batzu gerra zibilan da, ezin zen zala batea, baina aurten jozet ondo 22. urtia dela kaldero kateatzen gehala, eta egia esan inoiz baino beto gabiltza.